unibertsitatera itzuli naiz. Lehenik eta behin guztioi eskertu nahi dizuet, interesa eta parte hartzea, eta hasiera-hasieratik konpromisoa beti izan da guztion artean lan egitea dena irisgarriagoa izan dadin. Irisgarritasunaz gain, honelako partaidetzazko topaketak egitea izan da gure nahia, helburu zehatzak ezarrita lan egiteko. Hemen ere beste partaidetzazko foro batzuetan lan egiten dugu, eta badakigu dagoenako nola egin, horrela lan eta nola egin hainbat proposamen behin betiko gure helburuak lortzeko. Erosoa da guretzat, guk zuei pilota jorditzen dizuegu eta zuek etxoko lanak eginda itzultzen diguzuelako. Esan bezala, aplikazioa diseinu fasean dago, baina zuekin kontrastatu egin nahi dugu. Zuen iritzia ezagutu nahi dugu, egiten ditugun urratsak norabide egokian egiteko. Uste dugu garrantzitsua dela, aurrerapen eder bat, informaziorako sarbidea ematen duelako, eta gizarte zerbitzuetako baliabideen eta prestazioen inguruko informazio ematen duelako Euskal Herrian hemen. Helburua da, herritarrek jakitea zer duten eskura eta gardentasuna eta irisgarritasuna lortu nahi dugu guztion artean. Aplikazio honen xedea beraz, zubia izatea da, herritarren eta zerbitzuen artean haien erantzunei ahalik eta hoberen erantzuteko. Prestazioak existitzen dira eta erabiltzen nahi dugu eta horretarako zubiak eraiki behar ditugu. Eskariaren eta eskaintzaren arteko lotura egin behar dugu ekonomian esaten duten moduan, eta hemen ere horixe aplikatu beharra daukagu. Hausnarketa egin nahi dugu, era partekatuan irizpideei eta helburuei buruz gizarte eskubideak bete ahal izateko. Askotan, zuetako askorekin hitz egin dugu, eta ikusi dugu komunikazioa gizarte zerbitzuetan eta politikan zor handia dela. Iruditzen zaigu sail guztiek politika publiko asko komunikatzen dituztela, baina gero gizarte zerbitzuetakoek ez dakigula hori komunikatzen, eta ikustetagun ea guztion artean marken digital hau ondo egitea lortzen dugun guztiok jakin dezaten zer daukaten eskura. Esan dugu beraz, komunikazioa oso garrantzitsua dela, eta uste dut islatuta dagoela hori gizarte zerbitzuen bigarren plan estrategikoan. Eta plan hori, zuek jakiteko, 40 aldiz aipatzen du sarbide hitza. Komunikazio eta sarbidea, bi printzipio horiek, beraz, aplikazio honen bi atxarre handienetakoak dira. Hau da, sarbidea izan behar dugu prestazioetara, eskubietara eta bartara. Eta bigarren plan honek ere planteatzen du informazio estrategiak ezartzea zorroaren inguruan hartzaileentzat. 3 hitz interesgarri daude hor: proaktibo, pertsonalizatu. Beraz, baliabideak ez dira pertsonarentzat, baizik eta pertsonak egon behar du baliabide horien erdigunan, eta horregatik pertsonalizatuago egon behar dugu gero eta pertsonalizatuago zerbitzu hauek ezartzean. Proaktibitatea eta pertsonalizazioak badu, beraz, zerikusia aurkeztuko dugun aplikazio horretan. Bilatu egin behar dugu nork behar duen laguntza. Izan ere eskubidea dauka, baina ez daki askotan nola erabili. Politika proaktiboez ari garenean, eskubide guztiak erabiltzaz ari gara, baita komunikazioarena ere, eta komunikazio hori erreza eta irisgarria izatearena. Sailburu ordeak dagoeneko aipatu du, era proaktiboan sustatu nahi dugula komunikaziorako sarbidea, gizarte zerbitzuen unibertsaltasunaren oinarria baita, eta 2008an dagoeneko onetsi zen lege horrek aipatzen zuen gizarte zerbitzuen unibertsaltasuna. Eta eskubide subjektiboena. Pertsonek jakin egin behar dute zein eskubide eta zein bete behar dituzten. Gizarte zerbitzuei dagokienez, bereziki zein eskubide dituzten. Unibertsaltasunaz arituko gara askotan, baina uste dugu sustatu egin behar dugu
eskubide hori benetan erabiltzen dela, eta jendeak sinesten duela eskubide horiek dituela, eta eskatu ere egiten duela. Lehen ere hitz egin duzue, mitoaz, askotan gizarte zerbitzuetara inguratzen ez den horren mitoaz, etiketa bat jarriko dioten bildur. Gizarte politikez hitz egin behar dugu, letra larritan. Eta komunikazio lan honekin eta proaktibitate honekin lortu dezakegu gizarte zerbitzuak herritar guztien eskura dauden baliabideak izatea. Ulertu behar dugu ez direla talde batentzat soilik. Horregatik, sarbidea ere ezinbestekoa da eskubide gisa aitortzea herritar guztiei. Gure iritziz, referentziazko profesionalaren laguntzarekin, hitz egin duzu honi buruz, benetan zerbait lor dezakegula. Balioa eman behar diogu referentziazko pertsona horri eta kasu honetan aipatu duzuen bezala ere gizarte langileari. Ezagutu dezan prestazioa, zerbitzua eta horien kombinazioa aproposena izango dena laguntza behar duen pertsonarentzat. Interesgarria da. Batetik, balioa ematen zaiolako gizarte zerbitzuetan dihardutenen lanari, eta bestetik ere eragile aktibo horren lana bultzatzen dugulako pertsonen gizarteratze bat lortzeko. Eta are gehiago, esandakoaz gain, guk harago joan nahi dugu. Raul Olibanek esandakoa entzun duzue, guk baino lehenago, esan beharra dut, eta aplikatibo honekin hori lurreratu egingo dugu. Eta amaitzaldera, gizarte eskubide ezari bagara, ezin gara informatzera mugatu. Batzuetan nahikoa izan daiteke, baina garrantzitsua da komunikatzea, empatizatzea, loturak sortzea. Eta soziologo batek aipatzen zuen komunitatea, eskubideak, loturak eta txerazko loturak sortzen direnean hori da komunitate bat. Eta sinetsita gaude lotura horietatik, empatiatik, hitz egin behar dugu pertsona bakoitzari aukera emateko bere bizitza proiektu ahalik eta autonomia maila handiagorekin garatu ahal izan dezan. Garrantzitsua da pertsonak gai izatea beren autonomia kudeatzeko eta gure aldetik horretarako baliabideak eskaini beharko ditugu eta hori da aplikatibo honen helburua. Autodeterminazio printzipioarekin ados gaude, nor bere erabakiak hartzeko aukera izatearen alde eta erabaki horiek hartzeko informazioa edukitzaren alde gaude. Horrez gain, eta badakizue sail honetan, beti pentsatu dugula sareak sortza garrantzitsua dela. Sare polizentrikoak, sare irekiak. Beharrezkoak ditugu eta gainera gure herriaren ezaugarri bat dira. Ekimen publikoek, ekimen sozialek, lan molde proaktiboak behar dituzte, pertsonalizatua, pertsonei aukerak emateko, beren baliabideak benetan erabili ahal izateko. Eta badakizue hori bultzatzen ari garela, gizarte mentoretzako prozesua babesten ditugunean, baita ere komunitateko babesa eskaintzeko programetan, aritzen garenean loturak da horren adibide bat, eta gustatuko litzaidake zenbait galdera jartzea mahai gainean, guztion artean horri buelta bat eman diezaiogun. Lehenengo galdera, posible litzateke lankidetza publiko sozialetik giza zerbitzuetarako informazio ari buruzko sarbide hobe bat ematea? Gai gara informazio hori guztien eskura jartzeko? Gai gara gainera jendea trebatzeko informazio hori bila dezan? Gure gaitasunak hobetu ditzakegu informazioa jabekuntzarako gakoa den elementu gisa ulertzeko? Hobetu aldezakegu herritarren artean bilaketarako modua
iruditzen zait horri buelta bat eman behar diogula eta galdera horiei erantzuten saiatzen bagara eta lortzen badugu erantzuna positiboa izango dela. Gure saila beti izango duzue zabalik, lankidetzarako prest, eta Raulek esan bezala garrantzitsua da denbora eskaintza afektibitateari, gizakion arteko harremanari, benetan axola duten prozesoi denbora eskaini behar diegu. Eskerrik asko. Mila esker sailbururi bere hitzengatik eta, ondo entzuten zait? Kaixo guztioi,